garaiko musuak egun 8 urte dira iparra galdu gabe antolatzen hasi ginenetik, baina iparra galdu gabe antolatzen laguntzen digu Euskal Kultur Erakundeak, iparraldeko ekek, eta beraiekin badaramatzagu 10 urte elkarlanean. Hori ospatu egin nahi genuen batetik, eta gero bestetik Euskal Kultur Erakundeak ere 20 urte bete ditu aurten, eta badaukate 20 izeneko programatxo bat oso berezia gaztei begira, iparraldeko gaztei begira. Bi horiek uztartu eta erabaki genuen aurten ere iparra galdu gaberen edizio berri bat antolatzea. Nik uste dut aipagai nagusiena edo berrikuntza nagusiena hemen ikusten ari zareten erakusketa hori dela, ez? Ekitaldi kulturalak asko antolatu ditugu, gastronomia, kultura, antzerkia, musika, baina egin nahi genuen zerbait modernoagoa nahi baldin baduzu edo ikus-entzunezkoen munduan sartuta egongo litzatekena, argazki gintzan zehatzago. Eta horregatik, nik esango nuke aurten, aurreko urteetan bezala, edizioetan bezala, badao denetatik pixka bat, gastronomia, pelota mundua, musika, baina berrikuntza nagusiena nik uste dut hauxe bera dela, ez? Argazki gintzan egin dugun bidetxoa. Uda berriko liliak zabale guerdi aldera iguzkiaren... Helburua izenak nik uste dut ere oso adierazgarriak izaten direla eta iparra galdu gabe izenarekin oso kontentu gaude, oso pozik gaude. Helburua da izenak esaten duen bezala iparraldea getxora ezagutarazteko ekintzak antolatzea. Muga esaten dute desagertuta dagoela, baina nik uste dut muga psikologikoa ere oraindik badaukagula. Eta orduan, kasi ekialdeen, Euskal Herrian ekialdeen dagoen lurraldea eta mendebalen dagoen lurraldeak oraindik ere badaukate harremana izateko aukera. Horregatik helburua da iparraldea getxon ezagutarazteko ekintzak antolatzea. Kultur ekintzen bitartez hango errealidadea ona ekarri eta hemengoa eraman, kultura, gastronomia eta ekintzen bitartez ezagutaraztea. Eta harreman personalak egitea. Askotan hori izaten da honena, ez? Harreman personalen bitartez sortzen dira gero proiektuak eta hartu eman sendoagoak, ez da? Besarkada ez dino Nik batez ere azpimarratuko nuke azken edizioetan gazteei begira ari garela lanean, ez da? Eta gero bestetik azpimarratuko nuke gure helburua ere bada iparralde bukoliko horretatik aruntzago, ez? Badaukagu mendia eta xuberoa eta ez gaur egun badago eguneroko errealidade bat ere iparraldean, ez dakit, make taldea, errap taldea badago, bersolari gazte-gaztea daude, ez dakit, Euskal Herria zuzenean festivala, hainbat eta hainbat ekimen daude, agian gazteen artean, hemen getxoko gazteen artean ez ezagunak direnak, ez? Eta orduan, iparralde bukoliko horretatik atera eta egungo errealidadea erakutsi, ez? Horrekin geldituko nintzateke. Maitea, zuen gandik datorrena, horrela nola ezatxi, zutik tatinko kemena. Zuen amodioa da. Herri Xilean izeneko erakusketa da, eta argazkilaria da Jon Cazenabe. Historia polita dauka Jonek, Cazenabe abizena da iparraldean oso edatua dago, eta Jonek egin duena izan da iparraldean bidai bat egin du. Hasi Xuberoatik eta kostaraino, Lapurdiko kostaraino, herriz herri korritu du pixkat iparraldea, ez? Eta Cazenabe abizena daukaten askorekin egin du topo, ez? Topo egin du Cazenabe apaizarekin, Xuberoan, topo egin du Cazenabe errukbilariarekin, Cazenabe surflariarekin, Baionako Cazenabe txokolatea ere bada, oso ospetsua, pasadan astean hemen eduki genuen hitzalditxo bat. Orduan, hori ez, pixka bat,
erakutsi digu bere ikuspuntu personaletik iparraldea nolakoa dan argazkien bitartez proposatzen digun bidai horretan, ez? Argazkiak zuri beltzean dira, gero argitaratu dugu ere katalogotxo bat, erakusketaren katalogotxo bat, eta nik uste dut erakusketa politxa galitu dela. Egin zuen izan zen iparraldera joan, hasi zen Xuberoatik, eta orduan han pasa zituen egunak eta egunak, ez? Xuberoan hasi eta iparraldeko kostaraino. Berak kontatzen zigun batetik neguan joan zelako, jende asko ez da ibiltzen iparraldeko kaleetan, eta neguan, eguraldi txarrarekin, berak kontatzen zigun ez zuela jenderik ikusten, eta egunak pasatzen zituela inorekin hitz egin gabe. Horregatik ere jarri zuen jarri dion izena erakusketari, herri isilean, ez? Isiltasuna eta kontzeptu hori ere azpimarratu nahi zuen, ez? Gero badakite Kazenabe apaizarekin topo egin zuela Zuberoan eta egun batzuk pasa zituela harekin hizketan, baina hori anekdota bezala hori kontatzen zigun, ez? Zuela aukerarik ere ez zuela izaten inorekin hitz egiteko. Garaipenaren giltza Udaberriko liliak zabal eguerdi aldera iguzkiaren beroa murgilduz doa barnera. Jonek argazkiak ateratzeaz gain, grabazio batzuk ere egin zituen iparraldean. Eta, egin dugu bideo txiki bat, 5 minutukoa, iparraldeko beste ikuspuntu bat edo jartzeko, ezta? Agertzen dira herri batean, ostatu batean daudela kantariari dira, paisajeak ikusten dira, lainoa nola sartzen da menditik, 5 minutuko beste dokumental txiki bat, ezta? Aukera aprobetxatu, hori jendea Getxora gonbidatzeko, datorren asteburuan ere badaude ekintzak, eta eguraldia lagun izango dugunez, etorri daitezela, erakusketa ikusi dezatela, eta parte hartu dezatela aktibidadeetan, ez da? Kada ez dino bat, burasoentzat aurrena, miresgarria da zinez, beren maitasun gardena, naizta bihotz zolatan, sartu dieten ez dena, gogo berrien iturri, bilakatzen dute pena. Etxaien zapalketari, gogoaren jazarmena, zoin azkarra den maitea, zuen gandik datorrena, horrela nola ezatxi, zutik tatinko kemena, zuen amodioa da, elikatzen gaituena. Zein azkarra den maitea, zuen gandik datorrena, horrela nola ezatxi, zutik tatinko kemena, zuen amodioa da, elikatzen gaituena.